urrungoa zelako mugitzen gara. Aurrera goaz iragan iluneko ereduak defendatzen dituzten horien gainetik. Etorkizunera begiratzen dugu. Hau hasiera besterik ez da izan. Feminismoa geldiezina da, pentsionisten eskubideak eta etorkizuna duten gazteak geldiezinak dira, hizkuntza eskubideak geldiezinak dira, guztiontzat bizitza justu eta duina izateko naia geldiezina da. Zurekin, ez dago geldituko gaituenik. Elkarrekin, geldiezinak gara.